multzuetan. A medida de tipos. Zenbat hemen? Agunda 50 da 200 artean. Eta baloriak 100 eta 200 mikrobatio metro karratuko artean. Ez dira balore izan guratxoak, baina bai kontutan hartzeko ez etxe bizitza batzuk ongo dira puntu hau baino gorago eta segurazki baloreak 500 Gaia nahiko zabala da eta oso kuriosoa da, izan dela garai hauetan gehien zentzuratu den gaietako bat. Guri, Durangon eman genduan hitzaldi bat bizitza kantolatuta, eta Aikarik zeukan grabazioa YouTubeen sartuta, pribatuan, eta publikatu horretik borratu ziguten bideoa. Streamingen ez gandun eman streamingen bitartez, izan zen grabazioa bukatuta, igo YouTubeko gure kanalera, eta 25 minututan edola, oraindik publikatu gabe, este bideo, inglesez ez, baina ez dituala betetzen komunitate arauak eta zentzuratuta. Oraindik guretzako bakarrik genuen editatu behar nolako, letra jarri, begiratu kontuz zer editatu, zer ez, zer publikatu, osea, bina justo guretzako karretatxoa ez dela, eta bila, eta jazta. Hori bakarraztut egin. Baina zer esan nahi handia da. Gauza asko indituztez, baina gu harritu ginen asko horregatik, ez? Publikatzera heldu gabe ere, pentsau dakazuela bideo hori zuk lantzeko eta ez duzuela inoiz publikatzen, erabiltzen zuela YouTube, zure gauzetarako, ez? Eta zema denbora zen? Bideo ordu bete ingurukoa. Bosa entzuten denboitan. Bideo osorik ikusi gabe. Pasatzen dena 5G eta COVID-19 batera aipatu ezkero, automatikoa dela ia zentzura. Orduan, hitzaldietan saiatzen gara azaltzen zergatik, ez? Zergatik zentzura hori. Gaia oso zabala da, askotan eman ditut hitzaldiak eta beti pixkat ezberdina da, ez? Gaur, goizuetara etorri gara eta Teresak be komentatu zion Aikari, herrian neurketatxoren bat egin eta hola, eta etorri aurretik, igual zabaldu, Teresa? Ni nago, bero, korronte pixkat egon ezkero, hori behintzat, korronte. Eta orduan, etorri gara pixkat denago, eta denpora izan dugu pixkat herrian bueltatxo bat emateko. Orduan, antena daude hor goian, ez? Han mendian, bai? Orduan, ulertzeko pixkat nola emititzen duten. Normalean, ikusten ditugunean pala txuri horiek, emisioa izaten da horizontalean, eta pixkat berantz. Hemen, zaten dira, normalean 15-20 gradu berantz. Orduan, herria hemendik antenarantz gelditzen da azpian, efekto paraguas, emisio horren azpian. Orduan, hor, ontxe neurtu ditugu, horko lehioan, wifi itzalita, zorze justu wifi zeban, 30 mikrobatio metro karratuko, balorea 30, gero konparatuko dugu legediakin eta beste arauekin. Gero beste gelditu garan taberna horren onduan, zan da, izena? Jose Borda. Jose Guardan onduan, kalian eta antenara begira, emisio hori pixkat gehiago, 150 inguru, eta piko altuena 200-etik gora. Eta gero, pixkat, 150-200 metro urrunago, 200-etik gora. Eta urrunago, honek harrapatuko dugu gehiago, eta balorea handiago izango da. Horren batzutan antenari gertu baina azpian gelditzen baldin bazara, baloreak oso bajuak dira.
Horan hemen, herri honetan, kutsatuenak izango dira, horko mendizkatxo honetan dauden baserriak eta pixkat antena zuzenago ikusten dutenak, ez? Eta hor dauden altura pixkat hartze duten pisuak eta horrela. Hau pixkat ulertzeko nola banatzen dan. Dana dela baloreak, ikusko ditugu muga legalak eta hola, ez dira hain altuak, ez? Donostian edo zintokitan dauzkagu 1000, 2000 eta holako baloreak. Orduan, muga legalak ikusten baditugu, Espainian eta Europako herrialde askotan legedia onartzen da ICNIRP deitzen den erakunde batek markatutakoagatik, eta ontsa jarriko idatzen behar dut. Eta ICNIRP horrekin zegoen informe bat 1989an, eta horretan oinarritzen dira gaur egungo legeak ere baita. Legea eta gomendio desberdinen artean aldea da pasada bat. Orduan, Espainian dago errege dekretu bat, Real Decreto 1066, eta uste dela 2001-tekoa. Eta honen arabera, muga legala, wifi-a bezalako uin batentzat, dira 10 milioi mikrobatio metro karratuko. Hemen hortu ditugu 250, eta muga legala dira 10 milioi. Frekuentzia bajuagotan, errege dekretu honetan dago taulatxo bat, kalkulatzeko zeintan muga legala, ez? Adibidez, 900, gero frekuentziak initzen behar dugu, 900 megahertziotako uin batentzat, 10 milioi izan beharrean, dira 4 milioi, 1.000, eta horrela, ez? Kalkulotxo bat dago. Baina gero... Ez da inoiz pasatzen, no? Ez. Segurazki antena bati bezarkada bat ematen behar horrengo zinake muga inguruan. Ze pasatzen da, gero, hor badago ebazpen bat, Europar Batasuneko Kontseilukoa 2011koa, deitzen da 1815 ebazpena, eta hau da udaletxetan pixkat landu behar dana. Ebazpen honetan agertzen da muga hau izan beharko litzakela 1000koa epe motzera eta 100koa 1000koa epe motzera eta 100koa epe ertainera. Eta hau da 2011ko ebazpen bat. Interneten begiratzen baldin baduzu resoluzion 1815. Ez dut, ze hostiagatik dago diferentzia hau. Ez da logikoa. Orduan, diferentzia hau dago muga hau, oinarrituta dagoelako zientzian izenean mantentzen den gezur handi baten. Eta gezurra da ikaragarrizkoa, ze hau oinarrituta dago, uin hauek bakarrik kalte egin diezaguketela bakarrik efektu termikoagatik. Hau da, berotasuna sortzeagatik bakarrik. Onartuta dago ja, efektu termikoakin, ez dakiz ditu goratzen datua, baina gradu erdi berotu eskero ez dakiz azaletik zen batera, hor min zelularra sor daitekela, ez? Orduan, oinarritzen da horretan, bakarrik berotasunagatik eragiten gaituztela uin horiek. Eta zientzian, artikulo zientifikotan, badaude 5.000 artikulotik gora demostratzen efektu biologiko desberdinak. Efektu biologiko horietan, batzuk oso gogorrak, ez? Hor badago ikerketa bat, Reflex proiektua deitzen dana, eta izan zen 2000 urtean hasi zen ikerketa hori, 12 urtetarako epe batekin, proiektu Reflex hori. Bukatu behar zen 2012an, 4 urtetako 3 pausokin, eta parte hartzen zuten Europar Batasuneko 7 herrialdek eta 12 laborategi desberdinek, eta 2004an publikatu zituzten lehendabiziko emaitzak. Eta emaitza horietan, baieztatzen zen, uin elektromagnetikoak, frekuentzia bajuko uin ez ionizatzaileak, epe luzera, DNA apurketak sortzen dituztela. Eta zer da apurtutako DNA zati bat? Virus bat. Apurtutako DNA zati bat da PCR baten positibo eman dezaken zerbait.
Orduan guk esaten duguna, bueno, zientzia aldetik, ez da egite zera sensibilidade minimo bat eukin ezkero, planteatu beharko genduken esperimentua, izan beharko litzake, hartu pertsona bat, PCR negatiboa ematen duena, eta bera ziur dagoena uhin elektromagnetikoak ez dutela ezer egiten. Sartu gela baten, isolatutako gela baten, ez dezala eukin kontakturik inorekin, eta ez dakit, 20-30 pertsonatako talde bat, bakoitza bere kabinan, eta sartu traia elektromagnetikoa muga legalakin. Muga legala berez seguru ezabiar da. Eta gero, neurtu nola dagoen bihotza, nola dagoen odola, eta PCR proba bat egin. Ja, kontagiatu da, ez. Hori da, egin beharko litzaken froga bat, ikusteko, badakigu PCR-a ez dela. Egin dutela jendekin, baizik PCR-ekin, eta gero batzuk ez diana txertatu, eta mandiote positibo, baina izan dutelakoz opezion bat, o lo que sea. Bueno, PCR, Elon Musk katxondeoan izitxoan egun baten sortzi PCR, eta 5 eman zioten emaitza bat, eta 3 beste bat. Orduan, badakigu horren ziurtasun maila ez dela beste munduko ezer, Baina, bueno, frogatu beharko litzake hori. Eta gero, kobertura aukitzeko... Elektromagnetikoak beti berdinak dira? Ez, ontxe joango gara desberdintzen. Hau da pixat ikusteko panorama, ez? Ze pertsona elektrosantiko horrentzat saiatzen gara 5-tik bera izaten. Eta albaldin bada batetik bera. Mikrobatio batetik bera. Eta estaldura aukitzeko, telefono baten nahikoak dira 0,01 mikrobatio metro karratuko. Orduan... Herriko marrazki hori nahi nuen argazkia atera eta gero kartel bat jarri herrian. Bueno, indezakegu beste bat edo aitorrek betara momentu bat indako marrazkitxo da. Eunetik gora, etxe bizitza baten eunetik gora baldin badago, egun normalean gomendatzen dugu zuzenketa. Edo pantaiatzea, pantaiatu daiteke lehioetan vinilo berezi batzu jarrita, gortina batzuk ere badaude, paretatik sartzen baldin bada, goizuetan paretatatik oso gutxi sartuko da, ze arrizko pareta dauzkazu eta hori ja neurri oso ona da uhin horiek ez sartzeko, arrizko pareta baten uhin horiek gehiena, zati, uhinak, baldin bat daukagu antena bat, eraikuntza baten, antena bat 3 txirimbolokin, eta parean beste eraikuntza bat. Paretan izaeran arabera, uhin honek hemen jotzen baldin badago, honen emisio az horrek, 80% paretan errebotatu egiten dago. Eta etorriko da beste eraikuntzara edo errebote uhin bat, ez? Orduan, batzutan antena ez dugu ikusten, baina balore oso altuak ditugu, errebote uhin gertuko errebote uhin bat dagolako. Baina lehioa baldin badago, eta beira hori normal samarra baldin badago, gaur egun jartzen diran beirak, kontrol termiko eta zerak, beira batzuk dira pareta baino biobak eta uhinak errebotatu ditu. Baina beira normal baten, 190 sartu egiten da barrura. Lehiotik. Orduan, etxe askotan, batzutan, baloreak espaira oso altuak nahikoa izaten da, lehioetan zerbait jarrita. Gero, lehioetan, persianak aluminiozkoak baldin badira, aluminioak ere moztu egiten da, aluminioak errebotatu egiten da. Azkenean, gortinak edo viniloak eta daukatena da, material metalikoa, uhin horiek izpilu bezala egiteko. Gaude kotoizko tela batzuk, ez dugu ekarren batzutan aukitzen dugu lagin bezala, kotoia ikusten duzu, baina barruan daukana da, aridura oso fin bat, kobrez eta zilarrez egindako alako sare bat, ez? Behin, hartu noan tela zati bat, eta metxeroak inerre, eta ikusteko barruko sare hori, ez? Orduan, pixkat ez, batzutan jendearen paranoiatzen, antena dakat etxetik gertu, baina, askotan, biztara ez baldin badago, baloreak oso bajuak dira. Zer?
Giltzak, hor da osorta gainean dut. Hau pixkat ulertzeko baloreen asuntua. Claro, guk neurketak egiten ditugunean fijatzen gara baloreetan. Baina, badirudi, baloreak ez dirala hain garrantzitsuak. Garrantzitsuagoa da, ze frekuentzia bakoitza dauka informazio bat, edo ze uin mota dan, ikusteko eragin biologikoak dauden edo ez. Nire alaba izan zen mugikorra aukitzen bere gelan azkena edo azken bigarrena dola. Eta mugikorra aukin aurretik, 12 urteko 4-5 neskatiari, inetzen alako joku txiki bat, ez? Jarri mugikorra hola hegazkin moduan eta eskua pasa gainetik. Gero, hartu mugikorra piztu Wi-Fi-a, Bluetooth, datuak eta zera, pasatu eskua gainetik izantzia berdinera, eta guztiek. Pika hau egiten dago. Pika hau egiten dago, edo pika hau egiten du, hori ja ez da efekto termiko bat. Da sistema nerviosoan efekto bat. Experimento txorra horrekin, botatzen dugu pikutara muga legalago. Sistema nerviosoa ere egiten da. Sentitzea alako kalambre moduko bat airean, hori sistema nerviosoak sentitzen da, hori ez da berotasuna. Eta orduan, eragin biologikoen artean, garrantzitsuenetako bat da sistema nerviosoan eragina, gaizkilo egitea, neke kronikoa, gero ditzen dugu pixkat sintomatologia, baina pixkat ulertzeko zelako gizurra, eta zientzia mailan badago elkarte bat, interneten begiratzen baldin baduzue, bioinitiative.org. Interneten jartzen baldin baduzue helbide hau da zientzialari elkarte bat, Karolinska Institutuko batzu guztu bultzatu zutela, baina mundu mailako zientzialari ezberdinak eta hor publikatzen dira artikulu zientifiko ugari. Eta hauek izan ziren lehendabizikoak muga legal hau gomendatzen. Lehendabizikoak izan zen Salzburgoko konbentzioa. 2000 eta 2002 urtetan egon zen konbentzio bat, mediko konbentzio bat Salzburgon. Eta gomendatzen zuten muga legala jaistea 100 mikrobatio metro karratutara, hemen aipatu dugun honetara. Europar Batasuneko ebazpen horrek aipatzen duen hori. Eta gero bioinitiative bai muga berdina gomendatzen du, eta oso kurioso izan zen, Europako politikoek erreakzionatu zuten lehenago OMS berak baino. OMSek, ez dakiz urte izango zen 2 urte beranduago, katalogatu zituen uhin elektromagnetikoak kancerigeno 2B bezala. Kancerigeno 2B ulertzeko dago kafea dago hor sartuta. Eta jendeak ez da, ez da beste munduko ezer, kafea bezala. Bai, baina guk 7 urteko umiei ez diogu ematen egunean 3 kafe. Edo 4 kafe. Ez da, kancerigeno 2B, total, kafea bezala, bai, baina umiei ez diogu ematen. Egunero, venga, hartu kafea, ez? Gero, saiatzen bagara pixkatoin ulertzen zera zuk esan duzuna, ez? Uin mota ezberdinak. Hemen dago, soinua kontrolatzen duzuenak, azkenean klabe berdinak daude, soinuan eta elektromagnetismoan, ez? Frekuentzia, uin luzera, resonantzia, interferentzia. Orduan, uin baten, uinak forma ezberdinetakoak izango dira, forma igual arruntena, markatzen dugu senoidala, baina sinusoidala, baina forma uin karratuak, triangularrak, forma asko egon daitezketa. Eta uin digitalak dauzkate forma oso bereziak. Orduan, uin baten oso garrantzitsua da uin luzera, normalean lambda bezala representatzen duguna. Gero, uin mota ezberdinak bakoitza doka bere abiadura. Eta beste parametro bada frekuentzia.
Frekuentzia neurtzen da hertziotan. Hertzio, hertzi izan zen ikerlari bat, baina hertzioak adierazi nahi dau ziklo segunduko. Oda, ritmo bat. Hertzio bat izango litzake segundo baten halako ziklo bat. Bai? Hau baldin bada, pentsa dezagun, hau baldin bada hertzio bateko, hau baldin bada hertzio bat, adibide bezala. Bai? Ba, bi hertzio izango lehirake, bi uin, honen, ondo marrazten duten. Bat, eta bi. Uin hau izango litzake bi hertzio. Bai? Orduan, uin honek, bere uin luzera, da bestearen erdia. Bai? Lotuta daude. Berez formula da, uin luzera, da berdin, abiadura, zati, frekuentzia. Bai? Uin elektromagnetikoan eta normalian hemen jartzen dugu argiaren abiadura eta frekuentzia hertziotan. Orduan, frekuentzia bajutan, adibidez, 50 hertzio, 50 hertzio, suena de algo, no? 50 hertzio zer da? Etxean dakagun argindarra, ez? Argindarra da 50 hertzios, ez? Estatu Batuetan eta Kanadan 60, hemen 50 hertzio. Horrek esatean edau, gure etxeko argindarra alternan, segundo baten, 50 aldiz pasatzen dela 220 voltiotik 0 voltiotara egiten dago halako ziklo bat. Bai? Eta bere uin luzera, berez da, kilometrotakoa. 5.000 kilometro edo, 6.000 edo. Orduan, frekuentzia haunditzen doian einian, uin luzera doia txikitzen. Bai? Oda, gitarra baten soka bezala, ugartzen dugu soka bat, astintzen dugu, eta ukingo da, boom, frekuentzia bat, ez? Izan daiteke 100 hertzio. Hartzen baldin badugu soka erdia, soinua izango da aguduagoa, uin luzera txikiagoa, eta frekuentzia bikoiztu ingo da, edo, bai? Hori kontzeptu bezala. Ulertzea garrantzitsua da, 5G-ko uinekin, zeran ia hitz egiten dugu frekuentzia milimetrikotaz, pixat gehiago ulertzeko. Orduan, igotzen baldin ditugu frekuentziak, guretzat urrengo frekuentzia ezagunak dira irrati uinak. Irrati uinak ditugu FM, 88 hertziotik, edo 87 hertziotik, 108 megahertziotara, barkatu, 87-88 megahertziotik, 108 megahertziotara. Megahertzio, ja dira, milioi hertzio. Eta uin luzera, milaka kilometrotatik, jeizten da metro batera, 2 metrotara, edo... Berez taula bat badago hor, beste hitzaletan erabiltzen dutena, eta hor da... 300 megahertziotik 3000-ara. Hau da... metro bat, un zentimetro, eta hau da 10 zentimetro. Eta hau da UHF. Hor, hitzalditan erakusten dut taula bat, frekuentzia mota ezberdin guztiekin, ez? Honen azpitik eukingo genituzke, oina aipatu ditugun irrati oinara, eta 8tik 108 arte. Gero 200 megahertzio ingurutan, 200 milioi hertzio ingurutan, hemen dabiltza, ertzaintza, ambulantziak, zuhiltzaileak eta bar. Eta gero,
hirureunetik bederatzireun ingurutara edo zegoen telebista. Eta frekuentzia tarte honi, hirureunetik 3000-era, deitzen zaio UHF. UHF danok entzun dugu, lehengo telebista, baina berez dira inglesezko siglak ultra high frequency, frekuentzia ultra altua. Horen azpitik dago frekuentzia altua, gero frekuentzia extremadamente alta, ez dakiz, dauz, alako franja ezberdinak, eta franja guzti horiek manatzen dira frekuentzietan eta uhin luzeratan. Bai? Hau da uhin luzera, uhin horrena. Urrengo franja izango da 3000-tik 3000 megahertziotatik edo 3 gigahertziotatik 3000 megahertzio edo 3 gigahertziotatik 30.000-ara. Eta hementxe, sartzen gara 10 zentimetrotatik zentimetro batera. Frekuentzia doia horrela mailakatzen, ez? Orduan, eta gero ja, hemendik gora, ja sartzen gara uhin milimetrikotan. Bai? 5G-akin erabili dituzte 100 megahertziera arteko uhinak. Ja sartzen gara uhin oso txikitan eta... Megahertzio, oso barkatu, 1 gigahertzio arte. 1 gigahertzio arte frogatu dituzte. Espainian legeztatu dana 26 gigahertziotakoa, frekuentzia altuen bezala. Eta oso kuriosoa izan zen, 26 gigahertziotako frekuentzia legeztatu zen lehengo urteko abenduak 27 zan. Eta hortik aurrera, egon ziren, gripe ikaragarri pila eta asko ezagutzen dugun jendean artean, txertatu gabekoak eta gure inguruko jendean da. Frekuentzia berri bat, eta frekuentzia berri bat dagoen guztietan, gorputza egiten dago alako egokitzapen bat, ez? Ez dakit ulertzen da nau pixkat, Wi-Fi adibidez doia 2400 da piku megahertziotan, edo 2,4 gigahertzio. Gero dago beste Wi-Fi bat doiala 5 gigahertziotan, 5000 megahertziotan. Eta jende asko konfunditzen dago 5G Wi-Fiaren frekuentzia horrekin. Baina Wi-Fian beste seinale bat. Wi-Fian seinale hau, seinale honek daukan uhin luzera dira 12 zentimetro. Hau baino pixkatxo bat gehiago, 3000ko baino pixkatxo. 12 zentimetrotan gure gorputzean dauzkagu erresonantzian zer daitezken atal desberdinak. Eta askotan, uhinena da loteria moduko bat. Izan daiteke, uhin berdinak harrapatzean eta igual eserrez egitea, nire bihotzen tamainagatik, eta gero igual aitorri, kriston eragina, bere bihotza pixkata handiago izatea eta erresonantzian sartzea, azkenean da loteria moduko bat batzutan. Uhin berdinak pertsona bat matxaka bintezake, eta beste bat ez. Eta askotan ez dakigu zergatik. Efekto biologikoak asko aurkitu dira, DNA-an eragina, proteinetan be bai, DNA eta proteina erlazionatuta dut ez, baina sistema nerviosoan, baina erresonantzia utzez, gorputzeko ataletan be bai eragin dezakete. Orduan horregatik uste da, batzutan resonantziagatik pertsona batentzat eragina izan daiteke oso handia eta beste batentzat ez da, izan daiteke loteria moduko bat. Orduan, telefonia mugikorrak, frekuentzia tarte honetan, UHF honetan, daukagu ia guztia. Telefonia mugikorra hasieran erabili izan 900 megahertziotan. Gero, 4G-erako hartu zen 800 megahertziotako frekuentzia. Eta telebista kate batzuk berriro sintonizatu behar izan ziren. Eta gero, justo konfinamentuan aurretik, egon ziren kartelak berriro telebista kate batzuk berriro reajustatu behar zirela. Eta hori izan, 700 megahertziotako frekuentzia, hau, 5G-ari pasatzen zitzaiolako. Orduan, 5G-aren barruan, 5. belaunaldiko teknologian barruan, kombinatuko dira frekuentzia ezberdinak, kombinatzen dira ja. Bata da, 700 megahertziotakoa,
beste bat garrantzitsua 3,5 GHz-etakoa, hortik neurtu dugula eta ez dagoela ezer, hemen, eta gero bestea 26 GHz-etakoa. Baina, kombinatuko dira bai, oinarteko teknologiekin, 4G eta 3G eta beste teknologiekin. 4G-ak erabiltzen da 1900, 2100 eta 800. Orduan, frekuentzia 3,5 GHz eta frekuentzia altu hauek, uin luzer nola daukaten txikiagoa, hauek etxe batera txokatzen dira eta atzerutz ez dute lortzen kobertura ematera. Baina 700 MHz-etako frekuentzia batek etxe bat inguratu dezake. Uin luzera handiagoa daukalako. Horregatik, 5G-an kombinatzen dira frekuentzia ezberdinak. Baina gero, beraien helburua da 3,5 GHz-ekin guztia betetzea. 3,5 GHz-etako frekuentziak behar du gailuak bata bestetik biztara egotea. Horregatik jartzen dituzte antena pila bat, esaten da 40 metrotik behin antenatxo bat edo, bai? Orduan, berez 5G hori da generazion, belaunaldi, hori badakizu, ez? Bat G ziren hasierako zapatofono haiek, ez? Ikusten genituela gorbatadun jendia, lehen da biziko telefonoak, ez? Erabiltzen dituztela, kriston katxarroak, antena batekin, irrati antena moduko batekin, eta hori ikusten genduenean, ni goratzen gu mia gina, barreguria sartzen zen, hori ikusten zen, gorbatadunen bat, edo igual transportista bereziren bat, kamionero bat, atzerriko bidaiaren bat egiten, edo. Eta gero, guztiak bukatu genduan urte gutxitan, 2G-ko telefonoekin. Madridetik han pasat? Ez dikit, bueno, ala haitun. Ustakit. Deia, Bai? pasatzen zela Madridera eta gero... Bueno, oin bebai gu dei bat iten dugunean antenatik pasatzen da, registratzen da toki pila bat. Horregatik garestia zen eta... Bueno, lehen da bizikoak ziren eta tirada txiki bat iten zen, orduan oso garestia zen. Gero 2G ja planteatu zen, jende guztiak eukitzea mugikor bat, eta orduan ja tirada handiagoa, eta guztiak bukatu genduan 2G-ko telefonoekin. 2G-ko telefonoekin inaltzana zen, deitu eta SMS-ak jaso eta bidali. Hori da 2G teknologia. 3G-akin etorri zen lehen da biziko internet. Eta gero, 3,5G eta 4G, baina da, bideoa kalitate honean ikusteko, eta pixkat, eta gero, 5G planteatzen dana, saldu digute, abiadura asko gehitzen dela, eta egia da, abiadura biderbost edo biderramar egin daiteke 4G-ekin konparatzen, baina ez dugu behar. Oingo teknologiakin, estaldura nahiko normalekin, streamingean ikusi dezakegu bideo bat. Hori baino abiadura gehiago ez dugu behar. Nik uste behintzat. Horregatik behintzat ez du merezi egiten euten despliege ikaragarri hori. Eta ekonomikoek ere datuak oso kaskarra dira, egiten euten oso garestia da. Gobernuen diru laguntza gabe konpainiek, dira multinazionalak, etekin asko daukaten multinazionalak, ez dira heltzen hori egitera, orduan ez dakit. Helduko diran edo ez guztia garatzera eta noiz eta ze petan, hori ikusteko dago. Gero auzian dagoena da transhumanismoa eta gero 6G-ekin pertsonen garunetan sistema elektronikoak instalatuta eta sarera konexioa eta hori dago teknologia hori bai garatzen. Orduan 5G zertarako. Dauden datuekin mahai gainean jarrita, ikusten da kontrol tresna bat ikaragarrizkoa. Eta gainera, ez dago eskutuan kontrol nahi hori. Badago patente bat 2015-koa, eta patentean jabea Rothschild tar bat da. Eta patentean izena, oinuzto goratzen zehazki zen da, baina COVID-19 kontrolatzeko patente bat, eta 2015-koa. Eta patente horren arabera, gorputz barruan dago instalatuta txipen bat, o sistemaren bat, kontrolatzen duela une oro gorputzeko temperatura eta beste parametro batzuk, ikusteko COVID-19 euki dezaken pertsona horrek.
Eta hori, mugikorrean jaso, edo zuzenean, ez dakit, diktadurako gobernuak, edo... pasada bat. Eta gero dago beste patente bat oso graziosoa, interneten jartzen baldin baduzue, patentean izena da. Bueno, grazioso, humore sartu da dugu, ez? Baina patentean izena da, Baita el CEO de Alibaba, Alibaba Group da AliExpress, txinetar guzti, Amazon bezalakoa, baina Asiakoa. Merkeagoa. Bai, merkeagoa, baina berdina da, AliExpress da guztiak, eta hori da el CEO, el jefazo. Eta gertu zen, azkeneko foro mundialan edo esaten, ja daukatela prestatuta, softwarea, neurtzeko mobilan bitartez, egiten ditugun erosketa guztiak, mugimenduak, nola mugitzen gehan ibiltzen, trenean, kotxe partikularrean, para kalkular la huella, nola ditzen da, la huella de CO2, edo baino, urrengo, sartuko diguten urrengo trampa, ez? Eta nik uste dut horretarako Eta smartphoneak nik uste direla horretarako erabiltzen hasi diran tresna, ez? Smartphonea sarera konektatzen dira eta eskumuturra gune oso sensible da, mendi pasatzen dira gorputzeko 10 meridianoak, organo guztiak eta azkenean da kontrol tresna ikaragarri za. Dago beste patente bat hau, eta izena da WO, mundu mailako patentea, 2020 eta 060606. Hau jartzen duzu bilatzailean, Googleen edo DuckDuckGo edo edozen bilatzaileetan, eta heltzen zara patente horren testura. Eta patente horren jabea da Microsoft. Eta patentea da, inglesez dago titula, cryptocurrency, sistema bat, gure gorputzeko sistema antropometrikoak eta neurtzen, gure mugimenduak eta bar, ondo portatzen baldin bagana, kriptomonedatan ordaintzeko. Erabateko kontroleko tresnak dira. Gero, badago beste patente bat oso graziosoa dira. Umeen pardeletan sensore bat, eta mugikorrean abisua, ia umeak kakain daben edo txizen daben. Hori ez dugu eskatu teknologia hori. Beste bat eskatologikoa, komuneko inodoroan, sensoreak bebai, aztertzeko, horra erortzen dana, gaixorik egoteko susmagarria dan edo ez. Susmagarria bada komunian encerratzen zaitu eta ja konfinao hila hozte, ez dugu eskatu teknologia hori. Badago beste patente bat, nahiko famatu dana, kotxeak gidari gabe ibiltzeko. Kotxeak gidari gabe ibiltzeko, bostea desplegatu beharko litzake alo bestia, antena guzti horiek 40 metrotik behin eta despliegue totala. Orduan, gaur egun dagoen ikerketa mailakin, badakigu eremu elektromagnetikoak kaltegarriak direna. Erabil daitezkela kontrolerako, ez da aztu behar teknologia guzti hau iturrian militarra dela. Eta militarrek erabakitzen duten momentuan, pasatzen dela pertsona normalen erabilpenera. Horrek presio badoka. Zibietara, kontrol herramienta bada eta kontrola baino gehiago, ez? Hitz egiten da manipulazio mentalaz. Eta telebistan entretenitzen gaituzten bitartean COVID-ekin, maskarillekin, kasuekin, hildakoak eta zera, zientzia mailan ikertzen ari dena ikaragarri da eta publikoa da. Hor badago Kisroev edo alako abizen ruso bat ustu da, Columbia, Florida, estatu batuetako ze unibertsitatetan, eta ja badago YouTubeen bideo bat, esaten, gorputzean nanopartikula magnetikoak eukita, gorputza hackeatu daitekela elektromagnetikoki, eta oso ondo salduko digute hau, esaten dute horrekin sendatu dezaketela edozein minbizi, Alzheimerra, eta baina hackeatu dezaketen bezala onerako, txarrerako ere bai, egin dezaketen nahi dutena gurekin. Eta horretara doiaz, eta gainera, hor ez dakit entzun duzuen Hararin hitzaldiak Foro Ekonomiko Internazionalean bota dituanak, ez? Egongo direla pertsona batzuk, hobetutako pertsona batzuk,
digitalki, eta beste batzuk hobetu ez diranak, eta horiek eskoria edo zera da. Egongo da jendea, ja, implanteak sartuko dituena zerebroan, eta ez da asko gelditzen horretarako. Rafael Justebe, legunean Diario Baskoan agertzen zen, 3. horrian, ez dakit ikusi zenuten. Aspaldi, 2017an ja hitzen zuen tipo honek, hau Errioxar bada, Kolumbiako Unibertsitatean eta Donostiako nanogune ari da gauza egiten. Hori hitz egiten zen neuroeskubidetaz eta Karta los Derechos Humanos, eskubide unibertsalen karta hori aldatu beharko litzatekeela eta lehendabiziko puntuan jarri eskubide nagusia izan beharko litzakeela norberan pentsamenduak, horren pribatutasuna bermatzea. Eskubide hori, ez sartzea gure eta flipatu hauek horren bila doaz eta gaude momentu klabe baten hau dana gelditzeko. Eta nik uste dut ez dirala helduko, ni nahiko bekorra naiz. Uste dut, ja pasatzen ere dirala asko eta oso deskaratuak izaten gauza askotan, ez? Naiz eta gu oso azkar zentzuratu edo jende asko, ez? Pixkat ateratzen dana. Baina beste alde batetik beraiek ere zelan hain deskaratuak izan diran, gero eta jende gehiago ari dela pixkat esnatzen eta konturatzen, eta erabaki behar duguna da nolako teknologia nahi dugun eta zertarako. Mugikorrekin gauza pilo bat daitezke eta guztiok gaude gehiago edo gutxiago biziatuta mobileko gauza batzuri. Argazki kamera on bat daukan mobil bat daukazu, argazki kamera on bat daukazu. Eta beste hainbat erabilpen, ez? Orain ere, ari gara grabatzen, mugikor bat hemen poltsikoan, beste bat hortxe grabatzen. Ez gaude teknologiaren kontra. Behar duguna da, teknologia hori guk erabaki zertarako nahi dugun eta nola nahi dugun. Lehen aipatu dizuedan bioinitiatibe elkarte horretan, 2007an publikatu zituzten ondoriotan, agertzen dira makarrada batzuk, ez? Evidentzia minbizia sortzen duela, estres oksidatiboa, DNA-aren apurketak, odolean bebai eraginak. Baina bukaeran agertzen da gauza oso garrantzitsu bat. Erabilpen terapeutikoak ere izan ditzaketela uhin elektromagnetikoek. Uhin elektromagnetikoek eragin egiten gaituzte, baina eragin horiek izan daitezke onak edo ez. Guk uste dugu, uhin elektromagnetikokotaz hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara lehen bezala, ez? Wi-Fi, UHF, radares, zera, tal, baina uhin elektromagnetikoak guztiz naturalak dira. Eta uhin elektromagnetiko gabe, hilingo gineketa. Uhin elektromagnetikoen sortzaile nagusia eguzkia da, baina lurra azpitik ere, uhin elektromagnetikoa dauzkago. Eta uhin elektromagnetiko horiek gabe ez gineke biziko. Eguzkitik, etortzen zaizkigu uhin elektromagnetikoak 0,000 bat, bi hertziotakoak, hertzio batekoak, bikoak, hirukoak, espektro guztikoak. Eta espektro horretan, badazten baldin bagara hemen, hemen hertzio bat, o 0 hertzio. Hertzio bat, 50 hertzio, 50 hertziotan etxeko argindarra, postiak, gero irratia, eta gero radarak, oin 5G-ko uhin altu horiek, eta gero sartzen gara uhin berezi batzutan infragorriak, infrarrojo, bai? Infrarrojo daude gorriaren azpitik, eta adibidez, gure gorputzak berotasuna ez du sentitzen termometro batekin, gure gorputzak berotasuna sentitzen du elektromagnetikoki. Gela baten baldin badaude 24 gradu, eta paretak baldin badaude 14 gradotan, hotz sentituko dugu, hotzikadak sentituko ditugu. Eta gela bat 17 gradotan eta paretak 24 gradotan, hor konfort termikoa dago. Sua pizten baldin badago, hor, su handi bat, eni jartzen nahi suari begira, eta berotasuna sentituko dut aurrek aldian. Hemen temperatura berdina dago, atzean ez daukat berotasunik. Buelta ematen baldin badut, atzean daukat berotasun hori. Berotasun hori uhin elektromagnetikoa dira. Infragorriak. Gero, infragorriak eta gero, sartzen gara argian. Argitasuna jadoia terahertziotan, frekuentzia asko altuagoak eta uhin luzera dira milimetrotik
berakoak, nanometrotan. Uhin luzera handiena dauka gorriak, eta gero erdian dago berdea, eta gero bukatzen da bioletakin, urdina eta bioletakin. Eta bioleta eta gero dago ultrabioleta. Hemen baldin badago argitasuna, argia, ultrabioletatan, ultramoretan dago ultramorea A, B eta C, baina ultramorea A eta B artean hor dago muga bat. Ultramore horietatik aurrera, uhinak dira ionizatzaileak. Uhin batek gero eta frekuentzia altuagoa, energia gehiago dauka. Uhin luzera txiki-txikiagoa da, eta uhin ionizatzaileak lortzen dute atomo mailan eragina ukitzea. Atomo bat apurtzea edo ionizatzea edo. Orduan, onartuta dago, uhin ionizatzaileak minbizia sortzen dutela, zelulak apurtzen dituztelako, atomo mailan eragin, X izpiak, gamma izpiak eta izpi kosmikoak, hor dago X, gamma, uhin oso potenteak. Eta hemendik bera, deitzen dira, hemen daude uhin horiek, eta argitasun erdian, eta gero frekuentzia bajokoak. Claro, onartzen dena muga honetan, hau dira, radiaziones ionizantes, hauek kaltea sortu dute, baina hauek berotasuna bakarrik, las no ionizantes. Hori da gezur hori, hasieran hitz egin dugun gezur hori. Baina uhin elektromagnetiko hauek gabe ere, ez litzake bizitzarik egongo. Gu behar dugu fondoko radioaktibidade natural bat bizitzeko. Daukagu radioaktibidade bat eguzkitik datorrena, eta beste bat lurrak emititzen duena betik gora. Eta radioaktibidade maila, horreztotek garri aparatorioa, Geiger batekin neurtzen da, eta 100-200 artean, radioaktibidade normala da. Txernobil inguruan daude 100-200 baldin bada normala milirremetan, Txernobilen egongo dira 20.000, Galizien egongo dira toki batzutan 1.000-2.000, azpiko arkaitzan arabera, toki izan daiteke radioaktiboagoa, edo ez, behar dugu hori bizitzeko. Eta espektro guzti horretan argitasuna da, enziklopedia bat izango balitz, argitasuna da 20 folio dela, ikusten duguna. Beste espektro guztia ikusiko bagenu, nik ez dakit Aitor edo Ekar ikusiko nizuk beste forma batzukin. Badaudelako beste forma batzuk gure gorputzetik kanpora ere bai, ze gure gorputzak elektromagnetikoki funtzionatzen da. Eta hori da medikuntzan tabu moduko bat, Juanjo Martinezekin hitz egiten eta hola, medikuntza fakultatetan bioelektromagnetismoa oso gutxi ematen da. Eta militarrek daramate hori ikertzen 100 urte baino gehiago. Eremu elektromagnetikoen eraginak eta gu izaki elektromagnetikoa gara. Gure bihotza da bobina elektromagnetiko bat. Eta odolak ez da funtzionatzen bihotzan indarragatik eta bihotzan presioagatik. Funtzionatzen dago bihotzan magnetismoagatik. Odola bera dago kargatuta negatiboki eta odolen paretak ere bai negatiboki. Orduan, odola berez doa paretak ikutu gabe. Japongo trena bezala. Orduan, esaten da bai, elektrizitateari karga jarri zitzaionean, negatibo eta positibo gaizki jarri ziotela. Join negatiboak dira guretzat onuragarriak, itxasoan edo baso baten arnastu dezakeguna, eta gure odola bai, elektronegatiboa da, paretak bai, karga positiboa sartzen danean, paretatan edo odolean, odol hori pegatu egiten da zainetara edo arterietara, eta sortzen da arteriosklerosia. Guztiak funtzionatzen da elektromagnetikoki. Gure buruak ere bai, eta horretan ari dira ikertzen buru belarri, transhumanismorako eta historia egiterako, gure buruak frekuentzia elektromagnetikoekin funtzionatzen da, elektroencefalograma baten, nire daitezke frekuentzia ezberdin pila bat. Media bezala daukagun frekuentzia mailak eragiten dau gure egoera orokorrean. Oin momentuan, teorian ez gaudela danok, egongo gara 15 hertziotatik 25 hertziotara daula. Egongo dira uhin batzuk altuago, beste batzuk berago, baina hortxe. Gero, musika lasai bat jartzen baldin badugu,
argia itzali, begiak itzali, etzan, eta sartzen gara alfa uinetan. Eta hortik bera, dago muga bat, 7,8 hertziotan, hortik bera, gure sistema lokartu egiten da. Eta geroago eta gehiago jaitsi buruko frekuentziak, atxeden maila altuagoa da. Eta hau da parametro oso garrantzitsu bat. 7,8 hertziotako frekuentzia hori ditzen da Schumann frekuentzia, Schumannen resonantzia, eta hori da lurra eta ionosferaren artean berez dagoen vibrazio bat. Eta ugaztun guztion hipotalamoa egokitzen da vibrazio horri bere gorputza erregulatzeko. Frekuentzia naturalik gabe ez litzake bizitzarik egongo. Lurrak bai dauka beste frekuentzia bat, hertzio bat ingurukoa, 1,0 bat hertzio, eta gure bihotzan taupadak egokitzen dira frekuentzia horri. 1 hertzio izango litzake 60 taupada minutuko. Eta hori izaten da bihotzan ritmo oso ohikoa, ez? Orduan, frekuentzia hori gabe, elegoke bizitzarik. Eta orduan, ze pasatzen da? Zeran daukagun fondoko elektromagnetismo bat, bizitzarako oso beharrezkoa dana, eta hori orekatuta egotea, kanpotik elektromagnetismo hori aldatzen baldin badugu, bizitzarako parametroak aldatu egiten dira. Eta gure gorputzean dago guruin guztiak, glandula guztiak dira pasada. Dira oso sentikorrak eta dauzkate ahalmen ikaragarriak, ez? Oraindik izaki bezala, dauzkagu ahalmen pila bat garatzeko, ez dakit, telepatia, edo konektatzea beste historia batzukin, edo sentitzea beste pertsona batek sentitzen da bena. Dauzkagu, eta ja nahi diguten nahaztia makinekin eta digitalizazioekin, ez hori da apurtu behar duguna pixkat, ez? Esaten eran indoiana, glandula pinealak, guruin pinealak, hor dakagun zerebruan erdian lako pinportatxo bat, hori da antena oso sofistikatu bat, detektatzen duena eguzkia dagoen edo ez. Orduan, eguzkirik ez dagoenean, eguzki indarrik ez dagoenean, segregatzen du melatonina gehiago. Hazten da melatonina segregatzen eta melatonina maila batetik aurrera, loak hartzen gaitu, lokartzen gara, ez? Orduan, melatonina maila, egun baten, berez da uin bat bezala. Ara betxan, bestaldera marraztuko eta. Lehengo eguna. Hau izan daiteke, melatonina maila egun baten zehar. Hau, egunez, pentsa hemen dirala, ez dakit, eguardiko 12ak, eta hementxe, 9ak, por poner algo. Gabeko 9ak. Melatonina maila batetik aurrera, gu lokartu iten gara. Eta melatonina jeistean, era naturalean esnatu iten gara. Ze pasatzen da, gauez, eta hori da babes neurri garrantzitsuenetako bat, gauez albaldin bada, telefono gutxiago erabili, wifi itzalita eukin, ze glandula pinealak askotan ez du desberdintzen uin artifizial bat eguzki uinetatik, ze eguzkiak frekuentzia guztiak dauzka. Orduan izan daiteke, gauez erabilizkero eremu elektromagnetikoak, edo antena baten inguruan dagoen pertsona bat, azkenean, elektrosentikortasunean edo antena baten inguruan bizidan jendearengan, lehen da bizi dagoen sintoma da gaizkilo egitea. Edo esnatzea, ohera sartuta baino nekatuago. Hori da sintomat arduratzekoa, ez? Horren izan daiteke, karo, hitz egiten dugula telefonoz, ez dakiz zer, edo kutsatzen garala elektromagnetika, eta kurba hau horrela izan beharrean, izan daiteke horrela izatea. Eta hemen, iratzargailua jotzea. Esnatzen gara zombi batzu bezala. Osasun aldetik oso garrantzitsua da, era naturalean esnatzea. Ez behar izatea, iratzargailu bat esnatzeko. Eta ziklo hauek, azkenean guztia da ziklikoa, ez? Eta
loaren historia hori ziklikoa da. Hilabete osoan ni lanean gabaz, imaginari. Horretik gauaz lan egiteko, gure gorputza berez da pasada bat, berez da mediora egokitzeko makina bat. Ondo gonezkero, likadura, beste gauza batzuk, gorputzak errezago egingo da moldaketa hori, nahiz eta izan naturala ez den gauza bat. Gure gorputza egokitu daiteke horretara ere bai. Pentsa ez dakit Suedian eta 24 orduko argia daukatenean, eta sortzen ditu halako arazoak honegatik. Eta oso garrantzitsua ziklo hori ona izatea, atxeden maila hori oso ona baldin bada, regenerazio zelularra hobiagoa da. Ez dakit nola goia zen denbora, edo rollo asko sartzen abien, edo nola zabiltzaten, edo... Hau dana, da ona inguruan, gero etxeetan daukaguna horren arduratzea oso egin etxe baten garrantzitsuena da, niretzako, routerra bere konfigurazioan sartu eta jakitea erabiltzen interneta VLAN edo Wi-Fi kutsadura gabe, kable bitartez. Gaur egun Wi-Fi gehienak ez daukate aukera botoi batekin VLAN hori deskonektatzeko. Dira batzuk baiez, baina beste batzuk ez. Orduan, ikasi behar dana da, eta gero Wi-Fi berriak ez dira guztiz deskonektatzen. 5G teknologiakin ja batzuk ezin dira guztiz deskonektatu. Baina gehienak, kenduta bai. Baina gehienak bere konfigurazioan sartu ezkero, eta konfigurazioan sartzeko oso garrantzitsua da IP zenbakia sartzea. Interneteko helbidea jartzen den tokian, IP zenbakia izaten da zenbaki bat dela 198.192, .1.0 edo .1.1, halako honen antzerako zenbaki bat. Hau sartzen duzu interneteko helbidean, eta hau sartu ezkero, pantalla baten agertuko da usuario eta kontraseina. Hori, router bakoitza doka berea, normalean, Euskaltelek o Vodafone bakoitza doka batek usuario da admin eta kontraseina bat birulau, beste batzuk usuario da 00 eta oso simple izaten da. Orduan komeni da, konpainiara deitzea eta eskatzea IP zenbakia eta erabiltzailea eta pasahitza. Erabiltzailea eta pasahitza. Hau, normalean, behin sartu, grabatu, eta uzten da pestainatxo bat, eta ikasitakoan, 2 kliketan, sartzen zara sartuta atera. Eta erabiltzailea eta pasahitza sartuta gero, router bakoitza desberdina da, sartzen zara alako routerran tripatan, hor aldatu dezakezu routerrera Wi-Fi bitartez sartzeko kontraseina, ikus ditzakezu momentu horretan zenbat konektatuta dauden routerrera Wi-Fi bitartez, eta egin dezakezu itzali. 2,4 GHz-etako frekuentzia eta 5 GHz-etakoa edo guztiak batera. Eta gero, piztu, oso horrez 2 kliketan sartu eta bum, VLAN on edo Wi-Fi on eta nahiko erreza izaten da. Orduan, ohitura bezala, netzat oso garrantzitsua da ikastea routerra beti itzalita edukitzen, itzalita edukitzen Wi-Fi seinalea eta internetera konektatu kable bitartez, portatilakin edo ordenadore fijoakin, eta norbaitek behar duenean puntualki, bastakit, tablet batera, pelikula bat jaisteko, edo etortzen dira, ez dakit, nerabeak ez, dauzera engantzatu, eta jarri Wi-Fia 2 ordutan, jarri Wi-Fia 2 ordutan, eta gainontzeko denporan, itzalita edukin, interneta behar duenak portatilean edo ordenagailuan, kable bitartez. Eta horrela da, teknologia garbia, ez? Eta hori egin ezin duenak, gau ez beti itzali, eta gero, eta gero badago beste modu bat, gutxiago emititzeko, router batzutatik beste batzutara, diferentzia izaten da pasada bat. Router batzuk emititzen dute beste batzuk baino 10 aldiz gehiago. Eman dezakete Wi-Fia metro askotara. Horren daitekena bai da, hartu routerra eta aluminio paperakin inguratu,
kapa bat jarri, eta ikusi ja heltzen den kobertura. Normalmente kapa batekin heltzen da. Pero bi kapakin eta ikusi ja heltzen den. Eta balorea jaisten da, igual 100 aldiz. Jarraitzen duzu ukitzen kobertura. Naiz eta aluminio. Baina, asko zer radiazio gutxiagoekin inguruan, ez? Badalako trukillo batzuk. Gero, telefono inalambrikoak, izaten dira beste kutsadura iturri bat. Eta badira ja merkatuan asko, marka bat esategatik Siemens, Gigaset, daukatena pegatinatxo bat Eco DCT jartzen dute. DCT da telefono inalambrikoen teknologia. Eta Eco hori jartzen da ekonomiagatik, ez ekologia, elektrizitatean lehengo prezioetan, antena bezala martxan eukitziako 24 ordutan, suposatzen zuen ez dakit urtero 15 eurotako gastu bat edola, ez? Eko hori daukaten telefono inalambrikoak pizten dira bakarrik deia jasotzen edo deia egitean, bestela itzali egiten dira. Eta telefono askotan, badaukate teknologia hori, baina konfigurazioan sartu behar da eta bereziki jarri behar da modo sin radiación edo modo Eco Plus edo irakurri behar dira pixkat instrukzioak eta konfiguratu era horretara jartzeko. Berriek askok daukate. Beste batzuk dira antenak 24 ordutan 7 egun astean. Gero, denbora luzez hitz egiteko kablea. Kablezko eta mobila, pixkat, aparte utzi, ez? Bai, horrekin asko murrizten da. Claro, diferentzia asko dago bai, telefonoz hitz egiten dugunean eta... Hori beharrezkoa, horrekin. Asko murrizten da, gero, kable bitartez... Asko ikusten dira, jendea pinganilloiak bluetoothak eta Bai, txonelego kableakin bukatugot. Kableakin ere diferentzia asko dago, bentsat nire gorputzean neurtuta, datuak piztuta dauden edo ez. Odan, komeni da, telefonoz hitz egiten dugunean, itzaltzea, datuak, ubikazioa, bakarrik telefono funtzioa piztuta gotea. Eta mobilan erabilpenean bebai, poltsikoan sartzen dugunean, aldan gauzak gehienak itzalita. Guztia, telefono dei bat espero badugu, telefonoa ezik, Bluetooth, kokapena, datuak, eta Wi-Fia itzalita. Hori norma bezala. Eta gero piztu, jasotzea espero dozunean, jaso zer horreik eta gero itzali, ez? Eta asko idazteko, hegazkin moduan jarri, eta eskuetan bebai asko elektrosentikorrak eta atzaparrekin eta asko sufritzen dute, eta jarri modu abion, eta idatzi barri berdin mozu e-mail bat, egongo zala mugikorrian ordu berdi idazten, jarri modu abion, eta idatzi alako ohiturak, ez? Ohitura, higiene elektromagnetikoko ohiturak hartzea, ez? Eta gero, esan duzera, Bluetoothan, batzuk erabiltzen dute Bluetooth pinganilloak, netzat hori da desastre bat. Bluetoothan frekuentzia da Wi-Fian oso antzerakoa, ez da horatzen zehazki izan da, 2400 edo 2400 hor inguruan dago Wi-Fian bandan. Eta gaur egungo Bluetootheko katxarroak nahiko ondo oso gutxi emititzen dute, eta minimora, hasieran emititzen zuten askoz gehiago. Ni gai honetan asko sartu nintzen bai Bluetoothan historiagatik. Ni hasi nintzen lanean 89an N sindikatuan proiektuak egiten, nekazaritza ingeniari bezala. Eta jarri zizkiguten kotxetan parrot edo deitzen zian orduan, lehendabiziko Bluetooth katxarroak. Eta garai hortan ez nukan aparaturi, baina emitituko zuten la hostia. Kotxean sartu eta ordu erdi baino gehiago gidatu ezkero, ateratzen nintzen zorabiatuta eta kasualitatez garai hartan irakurri nitxoan revista batzuk nire gurasoak zituzten integral batzuk 80. hamarkadakoak. Eta hor, elektromagnetikoei buruz, eta ez dakit zer, eta hasi nintzen gai horri buruz pixkat saltzeatzen. Eta mekanikoan gana junitzen, eta zanatzen, jarri, kotxeko kuadro elektrikotik, parrotera doan kable horretan, erdibidean interruptore bat. Klak-klak, dela vieja usanza horrekora eta bere igotzekoak. Eta ez zen soluzioa, hori itzali eta ondo. Eta gero igual kotxe zaba, buruko mina, astu zait itzaltzea. Eta txarra izan zen,
Eta gaur egun, Bluetootha da gutxien jasaten duten uina. Garai baten, askoz elektrosentikorra banitzen, 2007-2008an ez da nahiko horra izan zen zentzu horretan, ze kotxean junda eta ja jendeak interneta zeukanean mugikorrian, nik idatzen eta nabaritzen eban ondokoak interneta piztuta zeukan, atzean eskubitara edo atzean eskerretara. Pum, gorputzeko atal ezberdinetan nola... Orduan, eskatzen nuen itzaltzeko, ez nabaritzen dut, eta badakizu dakazula piztuta. Eta gaur egun, ez dut nabaritzen hori. Orduan, gorputza egin handi baten egokitu da, ez? Eta horbe, psikologiak badauka garrantzia asko, ez? Baude pertsona elektrosentikor asko oso obsesionatuak gaiakin, eta iten duzuna da, gaitza areagotu. Eremu elektromagnetikoen beste eragin bat dira tinnitusak eta soinu arraroak entzutea. Nik hori, garai baten bai entzuten dituen pila bat, eta jartzen baldin bana entzuten ditut, eta gero asko kostatzen zait berriro kentzea. Orduan, ni obsesionatu ezkero tinnitusakin pasatuko nuke oso gaizki. Berdurrak iten ditu, bilikak txikitu, eremu magnetikoa txikitu, eta obsesio horrekiten duna da, hostiak dira. Totalmente. Oso ondo hor, gauzatxo bat azalduko dugu. Bai, gauez itzali. Eta gauez gure eremu elektromagnetikoa eta ekarik izan da benakin oso gauza politxa da ulertzeko. Alteratu bezala ingo dik, Zelan? Zuri alteratu, gabez gehiago. Gabez gehiago gara egiten gaitu. Gauez guztiak alteratzen gaitu gehiago. Beharrezpada lo inberratio itzaltzera, ez? Baina esaten dut alteratzen dula, naizta zuri Ez iruditu. hobe itzaltzea. Gure gorputzak dauka eremu elektromagnetiko bat. Lehen esan dugu, guztia ikusiko genduan, gure gorputzan inguruan gauza ezberdinak, bai. Eta berez daukagu eremu elektromagnetiko bat, bai? Zuhaitz batek daukana bezala. Zuhaitz batek be, eta zuhaitzak gainera eremu hau iaia marrazten dago guztiz, ez? Zuhaitz bat hartzen baldin badugu, bere adarrak eta bere eta sustraiak, elkartzen baditugu adarrak sustraiekin, sortzen dugu alako sagar bat, ez? Sagar bat da, eremu elektromagnetiko natural baten, bioeremu baten irudia. Bai? Hola, polo positibo bat goian, polo negatibo bat behian. Aikari komentatu duena, bildurra baldin badaukagu, eremu hau ez da egonkorra. Bildurra baldin badaukagu, bildurrak iten dabena da albeoloak txikitu. Lehen da biziko hartzen dugu zera, eta birikak galtzen du ondo arnazteko almena, eta gure eremua be txikitu egiten da. Gure eremua txikitzen baldin bada, kanpoko eremu elektromagnetikoek gehiago eragiten gaituzte. Eta eremu hau aldakorra da elikadurakin, aldakorra da pentsamenduakin, aldakorra da gure jarrerakin. Eta pandemia zein digute bildurra sartu. Gainera, frekuentzia berriak sartu. Badago beste teoria bat, frekuentzia berriekin, gure gorputzak, behar dago, frekuentzia berri horietara egokitu. Eta egokitzeko gure gorputza daukan metodo sofistikatu, on eta azkarrena, gripea da. Gripea. Gripeak egiten duena da, gure gorputza azkar sendatzeko saiakera bat. Izer ditu, zelulak pixkat sartuta duenak puskatu, kanporatu, eta berritu, eremu berri bati egokitzeko. Eta pandemia, konfinamentu hasieran, egon zen bideo bat, nahiko birala egin zana, eta gero zentzuratu zutela esan zen, baina zentzurakin pixkat alerta egoeran jarri ginen garaikoa, izan zen 2008ko martxoa, apirilan horra hasieran, Estatu Batuetako biologo bat, doktore bat, Thomas Cowan, eta antroposofian, eta tipo oso interesgarri eta honek
zuzenean lotzen zuen 5G COVID-akin. Gaina, hitz egiten zuen Arthur Firstenberg medikuntza ikasten hasi zen elektrosentikor baten, eta liburu bati buruz, eta liburu hori da, inglesez The Invisible Rainbow, hortzadar ikustezina, gazteleraz be badago ja, Arthur Firstenbergen liburu hau, eta liburu da pasada bat. Medikuntzan historia berridatzi egin beharko litzateke eremu elektromagnetikoen arabera. Adibidez, diabetesa, 19. mende hasieran eta 18. mende bukaeran, mediku batek ezaguna zan gaitz bazan, baina igual bere bizitza mediko zuan diagnostikatzen zuen kasu bat edo bi, ez gehiago. Ezagutzen zan gaitza zan, baina oso prevalentzia gutxirekin. Eta hiriburuak elektrifikatzen hasi ziranean, bihurtu zen gaitz pandemiko bat, ez? Oza, gaitz orokortu bat. Eta oso kuriosoa da, adibidez, Feroe Irlatan elektrifikatu zirala oso berandu, ez da gogoratzen noiz, ez dakit 70. hamarkadan edo, eta horren aurretik etzan existitzen diabetesa, elektrifikatu eta diabetesa hazten da. Bihotzeko gaitzak, berdin. 15. mendean bihotzeko atake batekin, bihotzeko batekin pertsona bat hiltzea oso arraroa zen. Oso arraroa. Ezagutzen zen, baina oso gutxi. Hiriburuak elektrifikatzen hasi zirenean, bihotzeko gaitzak biderkatuen ziren. Eta liburu horretan agertzen dira Estatu Batuetako estatistikak, eta 20. mende hasieran, bihotzeko gaitzak hirietan ematen ziren. Elektrifikatuta zuten tokitan. Eta landa lurretan, ez zegoen bihotzeko gaitzik. Eta hori, jatekoa zala bacon, eta askoz be grasa saturatu gehiagorekin, txerri asko azten zalako, ez? Eta 50. hamarkadatan elektrifikatu ziren Estatu Batuetako landa lurrak, eta orduan bihotzeko gaitzen estatistikak parekatu egiten dira. Eta horrela, beste gaitz gehiago. Gero pandemien gaian, oso kuriosoa da, lehen da biziko mundu pandemia, gripe pandemia, manzala 1889an, eta ditu zen, gripe Rusiarra. Eta izan zen, Rusian, Estatu Batuetan, eta Asiako Europan, eta Asiako hiriburu batzuk elektrifikatu zituzten urtekoa. Gero, 1917an, 17-18, gripe espainiarra deitu zana, eta gripe espainiarrean lehenengo gerrate mundialan bukaera dago, eta lehenengo gerrate mundialan bukaera eta gero militarrek lortzen dute mundu mailan irrati bitartez guztia konektatzea. Gero, irrati publikoak, 1900 piku berandura arte, ez ziren martxan jarri, baina militar irrati guin horiek martxan jarri zituzten, eta gripe gaitz hori eman zen, ez? Eta gripe gaitz hori, kuriosoa da, uin frekuentzia, lehen ikusi dugu uin luzeren asuntoa, ez? Frekuentzia horiek, ez dakit frekuentziatan izango ziren, baina FM baldin badira 2 metro bat da piku, uin luzera horiek, ez dakit zergatik, baina frekuentzia horiek garai hartan ume eta gaztei eragin ziren gehiago sarri baino. Eta 5G frekuentziatan, erabili dirala uin askoz be txikiagoak, uin luzera aldetik, eragin askoz be gehiago izan da sarretan eta azal mailan. Orduan, frekuentziak eduki dezake bai eragin pixkat horrez. Eta gripe espainiarra izan zanean, Estatu Batuetan jende asko hiltzen be bai, 100 soldadu aurkeztu ziren bolondrez, mediku talde batek Bostongo ospitale publikoan egin zuten esperimentu bat. Nahi zuten jakitea nola ematen zen gaitzan transmisioa. Orduan, egin zuten zen 100 soldadu horiei gaixorik zeuden pertsonen laginak hartu, muestrak hartu, sudurretik eta estarritik, eta zuzenean beraiei sartu. Eta ez ziren gaixotu. Gero hartu zuten lagin horiek hartu, gaixotasunan egun desberdinetako muestrak hartu, laboratorioan filtratu, odoletik injektatu ahal izateko,
odolean sartu zuzenean eta ez ziren gaixotu. Gero ja, Bolondrez talde berriago batekin, hau espalda horrela, ikusiko dugu nola dan bide naturala. Orduan, Bolondrez bakoitza, egon behartzan, 10 gaixotutako 10 pertsonakin, bakoitza egundez bat sukarrakin lehenengo guna, besta bigarrena, hirugarrena, hola, eta pertsona horrekin, liburuan agertzen da, pulgada eta, 10-15 zentimetrotara hitz egiten, 10 minutuz bakoitzakin, eta hizketaldian bukaeran, gaixotutako pertsonak estula egiten dio aurpegian Bolondrezari. Eta ez zuten demostratu kutsakortasunik. Orduan, gaur egun, COVID-19-akin, berez ez digute demostratu kutsakortasunik. Nik askotan esan, eta musukoa jantzi gabe, Bolondrez jongo nintzakela, oinetako masajeak ematen badaki, gaixori dagoen pertsonei, oinetako masajeak eman, segurazki hobetuko dira horrekin bakarrik zeo zer. Eta musuko hori jarri gabe, eta zer gabe. Gaixotzen baldin manaz bebai, ospitalian gelditu gabe, nahi egot beste metodo batzuk ez, gainera, haikarik jasan zegoen hau, mugikorra berezek endo dela urte bete, gaurko, justo biharko egunez estrenatu neban, dela urte bat, 5G-ko mugikorra. Bai, 5G, gure pegatina probatzeko. Patulazak ez da bajo, Bai, kendu, indezakezu 5G-a kendu, eta, nik 5G-a nahi neban, garatzen ari ginalako teknologia bat horretaz babesteko. Eta erozik handuan mobila dago zankajan sartuta hor lau egun hor bildurra bezala hartzeko. Eta egun baten, goizian eman ganduan mendi buelta bat, neban pletoriko, bazkaldu, eta ontsa, mobila piztu eta batetik bestera pasatu, eta mobil zarra, mobil berria eta routerra 2 metrotala. Eta batetik bestera datuak pasatzen wifi bitartez, eta hola, eta eukin ituan 2 zorabi hola, pum. Eta hortik ordu erdela ikarik ikutu hola, eta sukarra, bero zauzta, sukarra hartu eta 18 terdi. Hola, kolpea. Eta ero honetan 13 egun, bai. Eta ero honetan 13 egun, 18 jaitsi gabe, eta 19 eta piku, eta ez dakiz zer, eta noski ez neban egin inongo frogarik, ez medikora. Medikora bukaeran junginan hartu gara homeopatia pixkat hartu neba, baina CDS-a eta egon. Eta ikari onduan eta kutsatu gabe. Orduan COVID-ak zer dago dena pasatzea, ez? Defentsak hartzeko. Bai, COVID-19 jarri diote izena. Bai, sintomatologia jakin bati, baina berez da gaitz bati, sintomatologia jakin horri jarri dioten izena, baina ez dago inungo frogarik virus batek sortzen duenik hori. Eta gero, badago ikerketa zientifiko bat, publikatuta dagona, eta ezin dutena zentzuratu revista on baten dagolako publikatuta. Eta estatu batuetako bi doktore dira, aztertzen dituztenak 250 artikulu zientifiko eremu elektromagnetikoen eraginak, alde batetik, eta beste alde batetik COVID-19 persistente, COVID-19 larrian eraginak. Eta jartzen dituzte batzuk taula baten, beste batzuk beste taula baten, eta ispilu bezala dira. Lehenengo agertzen da odolan eraginak. Odolean, eremu elektromagnetikoek sortzen dute globulo gorriak oxigeno gabe gelditzea, eta ari gara ikartzen bai odolakin, mikroskopiakin, eta oso agerikoa da, eremu elektromagnetikoekin, odola gelditzen, globulo gorriak gelditzen dira oxigeno gabe, eta pilatu egiten dira bata besteakin. Hau, Bartomeu Paierasek publikatu zuen bideo baten hori, eta zentzuratu zuten bai 20 minutuan. Da froga bat, indezakeguna edozein momentutan. Da efektu bat oso errez demostratu daitekena. Eta gero, bihotzeko gaitzak, Italiako medikuek OMS-an aginduak desobedituz, egin zituzten autopsiak hildakoei, COVID-19-akin hildakoei. Eta aurkitu zutena, zan biriketan koaguloak. Medikuntzan historia guztia hartuta, virusek ez dute sortzen koagulorik biriketan. Baina radiazio batek, bai, sor dezake.
Baina koagulo horien kultiboak zituzten da SARS-CoV-2 ez da agertu inon, agertu zen influenza, influenza ditzen dana, berez oraindik birusei buruz oso gutxi dakigu, edo zer diran. Nik uste dut, pleomorfismoa, ez dakit ezagutzen duzuen terminoa, behiratzen baldin duzu interneten, hor da dira ikerlari ezberdinak, 20. mende hasieratik teoria baino gehiago dan horrekin, ez? Nola gorputzak berak sortzen dituan ADN kate horiek, gorputz barruko informazio sare bezala, virusak naturalak dira, eta gure gorputzekoak dira. Eta berdin beste zer batzuk, beste bakteriak eta orduan, eta oso harrigarria da, zientzian izenean, zentzuratzea esaten hori arau komunitarioak eta apurtzen dituzela, guazen, zientzian izenean musukoa jartzeko derrigortzen duzu. Demostratu zientifikoki. Egindan froga bakarra eginda Dinamarkan, 3.000 pertsona musukoakin eta 3.000 pertsona musuko gabe. Eta bi taldeen artean ez dagoen diferentziarik COVID-19 prevalentzean. Demostratu, zerbaitetarako balio da bena. Ez bauzu demostratzen hori, oso gutxi pentsatuta, ikusten dugu dala beste gauza baterako. Dala giza harremanak apurtzeko, eta familiak apurtzeko, komunikazioa mozteko, eta osasunaren aurkako neurri bat. Eta bukatzeko, grafiko bat azaltzen dut beti hitzaldietan, eta da, osasunean eragiten duten faktoreak zeintzuk diran. Eta hau, ondo dago ze, NASA nik uste dut danak gezurra dela, baina tartean ikerketa oso on batzukin dituzte. Baina kontatzen diguten abe espazioari buruz eta dena, ez da gorko gaia, baina hori bai dela fake news. Baina dago ikerketa bat, 80. hamarkadakoa, astronautekin egiten zituzten esperimentu pila bat. Eta normalean, osasun aldetik nahiko makal bukatzen zuten, ez? Horren, saiatu ziren ikusten zergatik batzuk egokitzen ziren hobeto esperimentutara osasun hobea zeukaten, eta beste batzuk ez da. Horren, aztertu zituzten osasunean ze faktore ziren garrantzitsuenak. Orduan, faktore garrantzitsuena, hartzen baldin badugu, faktore guztiak hartzen baldin baditugu halako eskema baten, faktore garrantzitsuena da bizimodua. Bizimodua. Eta bizimoduan barruan, garrantzitsuena pentsamentua. Zer pentsatzen dugu? Gero elikadura, dauzkagun giza harremanak, nola bizi garan, gure azaletik barrura, zer dagoen gure buruan, zer dagoen gure bizimodu horretan. Bigarren faktorea, ingurumena. Eta ingurumenean sartuko genituzke, kutsadura, zarata, elektromagnetismoa, faktore guzti hori. Gero, urrengo faktorea, genetika. Genetika oso garrantzitsua da, baina ez da faktore garrantzitsuena. Genetikan, gure ADN-a beda etorkizunera gehien ikertuko den historia bat, hor informazio pila badago kodifikatuta. Eta gure ADN-an daukagu gure arbaso guztiek bizi izan dutena. Dana. Orduan, horko arazo emozionalak, zure arbasoek, gibela ahula ukin badute, zuk ukingo duzu, gibeleko gaitz bat ukitzeko arrisku gehiago, baina ez da faktore garrantzitsuena. Eta gero, azkenengo faktoria, osasun sistema. Hemen daude medikamentuak, txertoak, maskarillak, zera. Orduan, osasun arazo larri bat baldin badaukagu, landu behar duguna da, gure bizimodua eta gure ingurumena. Faktore garrantzitsuena dira askogatik.
Eta egin duguna da, hau erasotu, eta hau ere bai. Eta hirugarren munduari laguntza bialdu behar badiogu bere osasuna hobetzeko, txertoak eta medikamentuak bidaltzen oso gutxi aldatzen da. Bidali behar zaina bizimodu ona. Lagundu behar zaina bizimodu on hori eukiten. Eta hau polita da ez dugulako lau hippik esaten, hau NASAk publikatutako ikerketa bada, 80. hamarkadakoa. Eta guztiz bukatzeko, lehen hitz egin dugun atorre horretik intsektuena eta hola ez. Historia honetan ez gaudela bakarrik, eta txoriak oso sentikorra dira eremu elektromagnetikoekiko, intsektuak bai, hor Alemaniako parke natural baten antena batzuk jarri eta intsektuen ehuneko 80 desagertu zen. Gero berriro, intsektuek bizitza ziklo motzagoa daukate, batzuk badaukate 7-8 urtetakoa bai, egurra jaten dutenak eta bar. Baina normalean oso azkar egokitzen dira belaunaldi batetik bestera eta igual espezie berriak sortu ere bai. Eta egokitzen jundira, baina 5G-ekin, intsektuan antena bat, ja, honen oso antzerakoa, edo honena, edo honena, ez? Eta ja, antena horiek ja, erabiltzen baditugu uhin milimetrikoak asko erresonantzian sartuko dira. Eta beraiek ohituta du, seinale era naturalean neurtzen beste seinale batzuk, seinale elektromagnetikoak, hor eragiten baldin badugu, beraiengan eragiten dugu pila bat, ez? Orduan, hori ez gaudela bakarrik eta erleetan bebai eragin desberdinak demostratu dira, eta erleek mantentzen dute bizitza munduan, eta gero, herritar bezala egin dezakeguna da, udaletxeei eskatu, bete dezatela edo onar dezatela 1815 ebazpen hori, Europar Kontseiluko ebazpen hori, eta bete. Ebazpen hori Eusko Jaurlaritzak argazkiatera zuen esaten onartzen zuela, baina gero ez dago inungo ahalegin hori betetzeko. Ebazpen horretan bebai agertzen da, eskolatan umeek wifi erabili beharrean kableatutako sistemak erabiltzea, eta hori ez da egiten. Eta 2012an guraso asko zela kontzientziatuta zeuden, da pixkat neurketa batzuk egin genituen eskolatan eta hola. Eta gero ja onartuta daukagu, ez? Umeek wifia jasan behar dutela gelatan. Eta gela asko neurtu ditugu, baztakit, igual danera neurtuko neban 10 bat eskolatan edo. Eta wifi bat baldin badago, ez dakit, punto bat, hemen anatzean dago, hemen ona oso gutxi heltzen da. Baina gela baten sortzen dira, uhin elektromagnetiko hauek sortzen dituzte punto beroak. Apareten forman arabera eta hola, oso posible da, neurtzen hasi eta punto honetan egotia 800 mikrobatiometro karratuko, eta metro dira 100. Orduan, gomendatzen geniena, irakasle izan, rotazioa egotia eta ez egotia inoiz, ume bat, hilabete bat baino gehiago toki berdinean. Bestela, diferentzia dira, punto baten 1000 eta beste baten 100 izateraino, 10 aldiz gehiago gela berdinean. Portatia emititzen dagoenean, hor badako neurketa bat egin da gela ordu bat, eta neurketa pareta honekin da registratzen datuak gero grafika bat etaratzeko. Eta, lehen ikusi dugun balio hori 1000 gomendio bezala jartzen zuena hor Europar Batasuneko Kontseiluak, pikoak, minutuero, 10.000, 20.000 tigora, ordu betean. Horan, eluke beteko 1815 ebazpen horrek, ez? Gelatan wifi aukitzeak, ja, hausten du ebazpen horretan agertzen diren babes mailak. Hausten ditu. Hori eskolatan jakin beharko lukete, ez? Eta neurtu ere bai? Bai. Nik eskolatan egingo... Eskolatan... Bueno, batzuk bai, beste batzuk ez. Gu goranetan bai, gero ez dakit beteko duten. Eskolatan inberko litzakera da kableatu. Eta punto. Wifi 0. Wifi 0. Jarri, internet konexio ona, gainera, uhin elektromagnetikoek inoiz ez dute gaindituko
sistema fisiko bat. Sistema fisikotik emititzen da elektromagnetismoa, eta sistema fisikoa beti da azkarragoa. Kableatu eta kitxo. Azkenean, gela batzutan, elektrizitatea kableatu da, jarri entxufe bat, ze kostatzen da, jartzea internetentzako alako sareko entxufe bat eta listo. Baina beharko litzateke portatil guztietarako Bai. eraman hori, ziren hor guztiek hartzen dituzte. Bai, da sistema asko egon daitezke. Egon garai baten burua jaten pentsatzen nola egin hori, ez? Eta nola egin, pentsatzen, goiti rail batzu jarri eta behar danean jaitsi eta pop. Diru gutxi gaztatuta egin aldira sistemak. Mai fijoak, ordenagailu gelak daudenean, normalean, postu bakoitzera entxufe bat jartzen da. Entxufe bat jartzen den bezala, ez da kostatzen, ari bat, toma bat jartzea postu bakoitzera. Gela, umeentzat, gero, bestalde batetik, umeak ere daukate gu baino gaitasun gehiago uhin elektromagnetiko berriei egokitzeko. Tartean tokatuko da bat, elektrosensiblea bihurtuko da, igual, bebai, tartean ukingo dituelako beste arazo emozional batzuk, bebai, baina hori izango da gehigarri bat. Eta bum, gaixotuko da. Egokitzeko prozesu horretan, presio bat ordendu beharra dago, eta guztiak ez dira egokituko berdin. Argi dago, uhin elektromagnetiko berriak sartzen ditugun bakoitzean, gorputzak egokitzeko fase bat daukala. Hori oso agerikoa da. Eta gero, gure ADN-a pasada bada. Gure ADN-ak funtzionatu dezake rezeptore bezala eta emisore bezala. ADN-ak dauka antena baten forma, mikroantena baten forma. Oin arte esplikatzen ez ziren gaia bat telepatian zerak eta zera, ADN-akin oso errez esplikatu daitezke teknologikoki eta transhumanismoa eta sartzea nahi digutenak badakite hori, ze hori ikertzen ari dira. Ari dira ikertzen nola kombinatu nanopartikula magnetikoak gure ADN-akin. Interkonexioak sortzeko makina digitalekin. Pasatzen da guk makina digitalekin nahastu gabe badaukagula potentzial izugarria ahalmen oso potentia garatzeko, era naturalean. Bidentzia bezala, edo sendatzeko gaitasuna eskuekin, edo... Poderia baditu denak. Honekin niregatik... Nik kezka badakat. Inoiz moldatuko nahiz frekuentziara eta zakizan. Baina nire ritmoa o nire bizipena desberdina izango litzateke. Ez dut ulertu galdera. Bizi modua. Egokitu lotzik, egokitzen zara baina estresatu gara. Eta inoiz iritsiko dan lehenko osasun kalitate berdina izatea, ez? Baina guk izan marko litzak aldatu, ez? Zer? Guk aldatu inbarko, nula hori. Egokitzapena, gero faktore pila daude ere, bai. Nola elikatzen gehan, ze inguru, ze harreman dazkagun, ze binkulo dazkagun, osasuntxoa dian, ez dian osasuntxoak, oheratzen gehan lasai eta atxaren hartzen dugun, edo oheratzen gehan kezka askokin, eta horrek gorputzak ez du regeneratzen ere orduan. Dana fokalizatzea gauza baten ere bastako behin. Hor, elikadura oso garrantzitsua da. Hor badago Errusiara esperimentu bat, zelula neuronalak jartzen dituzte tuben saio ezberdinetan, eta batzuk kultibo normal batekin, eta beste batzuk antioksidante askoz gehiagoekin. Eta irradiazio berdina jasan da, antioksidante gabekoak oso azkar hiltzen dira, bogatzen duten nekrosatuta, eta antioksidante gehiagoekin hobeto jasaten dituzte uhin elektromagnetiko horiek, ez? Orduan, badaude hor elikagai asko oso garrantzitsuak egokitzapen hori hobeto egiteko, ez? Fruta ekologiko freskoa, gero
Japonen ere bai, zera, zan deitzen da, hori sopa egiteko miso. Misoa oso ondo doia, elektrosentiko horrentzat. Hor, Hiroshima eta Nagasakin eta oso emaitza honak ekun zituzten radioaktibidadeakin. Eta, azkenean, elikadura on bat, eta oso garrantzitsua pentsamentua eta zera, ez? Lehen esan duguna, eremu elektromagnetiko hori ondo mantentzea, ez? Maitxasuna, eta hor dago bai ingeniero ruso bat, ez dut goratzen bere izena, bere esperientzia izan zen la hostia. Ingeniero ruso hau sartu zen Txernobileko istripuan, sartu zen barrura, diseinatzeko nola konpondu eta nola itxi fuga guztiak eta horko istripuan historia hori. Ara sartu ziren guztiak hil ziren eta bera ez. Eta bera egon da urtea askoan hitzaldiak emoten maitasunari buruz. Pentsau, jarrera horrek, ez? Jarrera nahi desuna, baina niretzako evidentea da insekto gutxiagorena. Bai. Ez daude, nik txikitan goratzen landa zelaietan, pinu, martxin, saltuak, insektoen ibiltzen ipilin pausa, morduak, erraik eta sardun horratzak, batez, eta horiek elikadura bilatuko dute honena eta pentsamendua honena egiteko dute. Baina, bai, evidentzia... Izugarria, eta erlena bat ere, ez dut ikusi, hasieran ikusi nuen bat, Nire horien ikusi ditu batzuk hilak eta txoriek ere bai, pentsatzen dut ere txentrailek eta eragina izango duela horik ere. Bosgeakin txori asko hil dira eta insekto pila bat. Hori oso nabarmena da eta hor ikerketa daude gainera, biologo ezberdinenak. Espainia mailan badago bat, Alfonso Balmori, Valladolidekoa, asko ikertu dago. Eta hori oso evidentea da. Eta oso arriskutsua, erleen populazioa jaisten baldin bada. Eta urrengoa 6G izango da. Bai. 6G-akin berez ja hitz egiten dana da, uin elektromagnetikoa ja zuzenean gizakiekin nahaztuko direla. Azten gara hitz egiten ja implantetaz eta halako gauzataz. Eta hor dagoen zera, aipatu dutena eskizroep edo halako abizen badauka hor nanopartikula magnetiko horiekin interakzioa eta... Baina, dakigunakin ja, eremu elektromagnetikoi buruz dagoen ikerketakin, badago ja teknologia, eremu elektromagnetiko horiek osasungarriagoak izateko. Eta gainera testatu daitezke eremu elektromagnetiko ezberdinak ikusteko, insektuetan zer egin dagoen, babesten dira, ez dira, seguro badaudela frekuentzia elektromagnetiko bandak, askoz kalte gutxiago egingo dutenak. Da pizkat, jainkoa izatera jolastea, ez? Frekuentzia banda bat hartzen duzunean, oso posible da, beste zerbaiti eragitea. Igual bakteria talde bati edo ongo talde bati, auskalo. Baina, gizakientzat erabiltzen ari baldin bagara, gutxienez bermatu, osasunean ez egoteko kalterik. Teknologia asko dago, terapia aldetik bai, eremu elektromagnetikoekin sendatzeko. Adibidez, Valentino Rosin belauna, sendatu zen rekord denporan, egunero 8 ordu traia elektromagnetikoa sartzen. Eremu elektromagnetiko batzukin, zelulan birsortzea eta oreka eta zera, patente asko daude, eremu elektromagnetikoekin ja gailu asko muskulua eta birsortzeko eta sendatzeko ere bai. Eta mendea zigeratik. Eta 19. mendean bai eremu elektrikoekin badaude ikerketak, bizta hobetzeko eta entzumena eta gorraiziak bai sendatzeko eta eremu elektromagnetikoa sendatzeko erabili daitezke ere bai. Orduan, teknologia berriak aurrera ateratzea eta ikustea gaitzak sortzen direla, hori da ezin dana onartu. Etorri, hola garaia
uina horiek koraza bat, edo inhibidore batzuk, nola batzuk erabiltzen duzte. Pasatzen inhibidore... Zera, polizik eta gainero da erabiltzen duzte, bere inhibidore batzuk, edo, bina horkar persona generalarako txapa bat eraman, koraza bat eraman, eta epaz, nik hemen etortzen bada elektromagnetismo bat, honek egiten do. Zer? Gu horretan hori ari gara ikertzen. Bat izan daiteke, tela horietako batekin, txapelakin, behar da tela bat osorik, burka moduko bat. Gauza minimo, hor, merkatuak badaude gauza ezberdinak, ez dira panazea bat, baina gu ikertzen ari gara eta demostratu dugu babes maila desentia, mugikorran pegatinakin, pegatina honekin dara zirkuito. Honek gure, nik ikusi, da zirkuito elektroniko moduko bat, oinarrituta George Lakoski, izan zen Rusiar jatorriko ikerlari bat, bizizan zala Frantzian eta Estatu Batuetan, eta asmatu zituen alako bobina batzuk, eta dauzka minbizi sendatzeak oso denpora gutxian, eta alako ikerketa oso potentiak. Ni umian itzanean, nire aitzitzeak, nire aitonak, zeukan alako pulsera bat, 2 bolitakin. Alako pulsera bat ondo diseinatuta izan daiteke sendagarria. Eskumuturetik pasatzen dira meridiano guztiak eta aktibatu daitezke organo guztien energiak. Hor egin duguna da, Lakoskin zirkuito bat, alako eraztun desberdinak. Batzuk, ulertzen dugun bezala, lortzen duena da, uin elektromagnetikoa biologikoki argarriagoa bihurtzea. Hor daukazu zure mugikorra? Zu froga bat egitea? Ez, etorri. Froga bat ingo dugu kinesiologia ekin. Etorri, jaiki. Etorri, zu, zer horri. Orduan, jarri horrela bi bezuekin aurrera, da ingo dugu kinesiologia froga. Nik indarrengo izut berantz, eta zuk eutzi, hor, bai? Eutzi, behiago? Horrekatuta dago, eta erlojo gainera ona da. Askotan pasatzen da, erlojoakin ahuldu iten dela lasaiago, arnaz hartu era konstantean, eta jarri horrela. Eta nik esan dagoan eutzi, horre eutzi, bale? Eutzi, gehiago, bale, oso ondo. Eta bain, mugikorra hementxe jarri, txongo dugu pixkatxo bat, eta errepikatuko dugu froga, bai? Jarri eskua zuzen, eutzi hor, eutzi. Aldatzen da, balantza pixka dago, tik, usuria da, ikusten duzu? Nik hemen errezago jaizten dut. Baina golpetik, kontrolatu gabe. A ber, zu konparatzeko, oin ezer gabe. Segundo batzuk etxengo dugu, zuzen, jarri eskua gai zuzen, lehen bezala, baldintza berdinetan, eutzi. Ni hemen indarrazko egiten, indarra oso konstantea da, soltatzen dut eta tono muskularra dago. Tono muskularrakin bakarrik ez gara fidatzen. Zu jun zaitezken egin gainatzera, eta nikoin hemen mugikorra jarri, eta jun zaitezke indar gehiago egitera. Baina indar gehiago egiten saiatzen baldin bazara, agertzen da pulsoa. Deltoides oso sensiblea da, eta ez du mantentzen indarra konstante. Horregatik anikitzen zen. Bai, hori da. Jarri horrela, zuzen, jarri eskua zuzen, eta eutzi hor. Erantzuna oso desberdina da. Nik hemen oso horrez jaizten dut, eta indarra egiten saiatzen bazara golpiak ematen dituzu. Tik. Oin jartzen baldin badugu zirkuitua, batuko dugu. Gantxe horrela. Zuzen, eutzi hor. Egan atera biharri igual. Kendu dugu balantza hori, gero. Zientifikoki, oso evidentea da, baina ez da nahikoa, ez? Orduan ari gara frogak egiten makina ezberdinekin. Badago makina bat,
deitzen dana GDV Biowell. Etxean zer egin behar dut. Alden, apartuak egan gehinak, deskonektatu wifi eta routerrak eta hori denak. Gauez bai. Egunaz ere ez paga dute, Ez da nahi erabiltzen. kargatu egiten gelditzen da paretapan, hor gelditzen da, akumulatzen da. Ez da, hori da bombilla bat bezala. Argitasuna argia dago, itzaltzen dozu eta fuera. Aurren Etxufeak induz. zenbat denbo, bai. Ordenadoren aurren zenbat denbo, horre badia, jendek 8 ordu gana nahitzen diana. Bai, hau dute hori protekzio bat, ba Ordenadorian aurrean, oso garrantzitu bai, portatia asko erabiltzen baldin bada, portatiak sortzen du bai frekuentzia bajuko, fijoa garbiagoa da. Eta bai gomendatzen duguna da beti teklatua eta xagua kableatu izatea. Inalambrikoek emititzen dute dexente. Eta batzuk beste batzuk baino askoz gehiago ere bai. Inalambriko bukarrotik. Bai. Inalambrikoan gainera eskuan daukazu eta bezero askorekin eukin ditugu kasua, igual diseinatzaileak eta zer eta arazoak eskurekin kableera pasatu eta jazta. Eta gero portatiek ere normalian alde baten edo bestean dauzkate bobina ezberdinak eta sortzen dute indukzio magnetikoa frekuentzia bajukoa. Eta orduan portatiak denbora luzez idatzi behar izan ezkero, hobe da portatia pixkat apartatu, gorago jarri dola eta USB baten bitartez beste teklatu bat jarri. Hori denbora luzez ibili behar izan ezkero. Batzuk 8 ordu ibili behar dira ordenagailuan, baina kable bitartez baldin badago, teklatua eta xagua eta zera, ordenagailua nahiko garbia da. Pantailak ere, lehengo pantaila zarretatik gaur egungoetara kriston diferentzia dago. Gaur egungoak oso garbia dira, ez daukate indukzio magnetikoek. Hasierako monitoriak tubo katodikoenak horrez zeukaten kriston eremu magnetikoa. Hor sortu zen TCO araua, hasieran norma suedak, jartzen zegoenean low radiation, alako pegatina bat, hori suediarrak hasi ziren horretan arautzen, eta jarri zuten norma hori 200 nanotesla baino gutxiago egoteko lanpostuan. Muga legala Espainian dira 100.000 nanotesla frekuentzia da joan. Eta Suediako normatibak jarri zuen 200 nanotesla 8 orduko egonaldi baterako. Gaur egungo pantailak eta xaguak eta zerak ukinezkero kable bitartez, ikusita mugikorrak zera beste erabiltzen ditugun beste gailuak, ordenagailua oso garbia da, zentzu horretan. Lezio ona nazua. Bueno. Eta gero gauza bat, azkenean batzutan txarragoa da bildurra eta paranoia, berriz eremua bera baino, nik kasu asko ezagutzen ditut, ostras, okertu diranak asko, jarrera mental horrekin. Hori da gehien zaindu behar duguna, zer eta nola pentsatzen dugun, eta sufritzen badugu bai, saiatu, hobeto egoten, hobeto golkitzeko. Eta nik, ezagutzen ditut elektrosantiko asko, mantendu dirana gaizki edo okerrera jun diranak, eta hobetu dutenak gutxi ezagutzen ditut. Nik asko betu dut, nik oso gaizki pasatzen. Hasieran kotxetik zorabiatuta ateratzen itzanean edo kotxean gidatzen eta, ostras, itzali mobilak, eta anitzan el petardo que decía que había que apagar los móviles, baina nabaritu iten eban eta gaizki sentitzen itzan. Bai, jarraituko dugu, deitzen diguten tokitan. Nik uste dut garrantzitu dara kontzeptu bezala hori ez, higiene kontzeptu aukitzea.
Dana ez da hola kanpoan, dute asko nintzakela. Hori da, asko nintzak, bai. Etzai behitzen dela beste, baina bukerak ere, hori nintzakela. Eta bueno, goizuetan nahiko egoera honian zaudete, antenak orgoian daudelako ez. Etxe batzuk eta aukingo dute unetik gora, baina bueno, paretakin eta zera etxe barruan, segurazki oso toki gutxitan egongo da unetik gorako babes. Iritan asko eta zerbait da. Zer? Iri batean. Ba, askoz. Askoz gehiago. Hemen kalean urtu dugu hor bataz beste, horko tabernatik pixkat aruntza junda, 200 inguru. Etxe batzutan egongo da, arazoa. Karteleretan, ase guardora, Bueno, nik uste dut hori herri bakoitzakin beharko lukela, ez? Ointxe, justo atzo, aurrekontu bat aurkeztu genduan Azkoitiko udaletxean, izan dela udaletxe pionero bat zentzu horretan, ze onartu dau 1815 ebazpena aintzat hartzea herrian, eta ingo ditugu neurketak herri osoan zehar mapa bat egiteko, zein inguru dauden kutsatu eta zein inguru pasatzen diren muga horretatik, eta dugu aurrekontu bat baldintza horiek, 80 bat puntotan edo neurtzeko. Neurketa elektromagnetikoa egiten direnean, sartzen bat bezala oso zehatz, intezekezu pasatu hilabete bat neurtzen, ez? Puntuz puntu hor eskaner moduko bat. Eta gero, oso kontutan izan behar da bai, neurtzen duzunean argazki bat dela, ez dela konstantea. Antenak, emititzen dabe gehiago edo gutxiago, momentuan konektatzen diran mugikorren arabera. Orduan, normalean gauez antenen emisio asko jaisten da. Egunez neurtzen baldin badugu 200 toki baten, normalena da gauez gutxiago izatea. Jende guztia dagoenean mobilekin batera, emisioa haunditu egiten da. Hau dena zer da, teknologia eta militarren presioa, porque, agintarik eta horiek denak ikusiko dute, hemen asko egiten bada, osasuna, jendea, gaixotasunak, gehiago sektuko dira, orduan, agintarik inmarte, gobierno inmartute, zer da, presioa, genen hundia, militar aldetik, teknologia aldetik, zeinek, egiten nahi besteko presioa, 100.000 izateko, eta 1.000 ez izateko. Ez dakit. Galdera oso ona da, eta erantzuna ez dakit. Argi dagona da, hau sortu duenak, badakiela ze frekuentziakin zer sortzen duen, eta ze frekuentziakin ez. Eta norma, hemen, 10.000 megahertzioz, irekin oposa. Eta 200 nazio dia, eta zenbat nazio dia, ez da, 200 horitikan, bat berikan, bi, edo ezki zenbat esaten dutenak. Hemen, uloko, horrenbesteko, indarreko duginikan ez duke esatu behar. Ez da, oin oso kontrolatuta dago dana, eta oso goitik bera dana, eta ezin da, ikusi ez, 5G eta COVID-19 jarrita, zentzuratzea 20 minututan bideo bat publikatu ez dana. Kontrola ikaragarria da. Zientzia sensibilidadia baldin badakazu zientifikoa, esan behar duzuna da. Hori goragotik dator. Azten bazara gaizki pentsatzen eta ikusita beraien plangintzak zeintzu diran, beraik eugenesian dago sartuta. Beraik munduko populazioa murrizteko plan horretan daude. Nik uste ja okertzen ari zaizkiela gauzak eta ez dutela lortuko. Eta nik uste benetan aukera daukagula bizitzeko zerua lurrean. Naiz eta krisi potolo batetik pasatu. Eta hor badago, askotan aipatzen dutela hitzaldietan Ikabi Basko gustatzen zaiola, lurran deklinazio magnetikoan arabera, sozialki bebai mugimendu desberdinak egon dira. Eta historian bebai danak gezurra zan digute. Erdiaroa etzana hain txarra izan bizitzeko. 1900 urtetik 1300 urtera, egon zan irekiera espiritual ikaragarriz Europan, orduan eraiki ziren elizak eta
baseliza, katedralak, horraz izan, eta horiek ziren gizakian dako danon patrimonioa, ez ziren elizanak, ziren herrianak, horregatik ez daukat eskriturarik. Eta erabiltzen ziren gauza pila baterako. Orduan, gure geometria irakasleak, Raimon Montersik dauka liburu baten publikatuta, Eliza Romanekoa argitasunera bidea, deitzen da liburua, frantsesez. Eta hor dago, deklinazio magnetikoan piko bat, justo urte horietan. Eta orain, 2000 urtetik aurrera, sartzen ari gara, lurran magnetismoan arabera, pertsonaren garapenerako garai baten. Eta nik uste dut hau goikuek badakitela, eta berez akojonatuta egon behar dira, hau guztia montatu dutenak. Berez ez dira inbeste. Naiz eta oso kontrolatuta daukaten guztia, eta gure inguruan bebai, heldu diran kontrolatzera berria, gara, ez dakit, bildu, dana, ez? Partido guztiak, komunikabide guztiak, baina gero da jende gehiago ari da konturatzen jugada guzti horietaz, oso deskaratuak izan dira gauza askotan, eta oraindik ez dakigu funtzionatzen talde bezala, beti arazoak sortzen dira taldeak egiten ditugunean, eta lehenengo ikasi behar dugu funtzionatzen norbanako bezala. Onbia da garapen bat pertsonala, eta garapen hori ematen bada, eta nik uste emango dela, eina handi baten, orduan, talde bezala funtzionatuko dugu ondo. Lehenengo lanak dauzkagu bakoitzak norbere etxean eta norbere buruan barruan, horra heltzeko. Baina nik uste oso ondo bideratuta goazela eta helduko garala. Ni uste garrantzitsua dela baikortasun hori mantentzia, ze inflexio punto oso berezi baten gaude orain. Historia mailan urte hauek bizitzia, berez da privilegio handi bat. Aldaketa eta zera eta... Gauza asko bat dira, ez da. Osa, nire gerra, ekonomia, arrisku handia dago krisi oso potolo bat. Gauza asko bat dira, gauza kokartuko dira. Bai, petrolioan historia, zera... Gauza honare izango horrek, txarra bezala honare, ez? Bai, dana guztiak bezala. Txarra gero, zer eski. Bueno. Eta gero, gizarte gaixo batek diru asko ematen dio estatuari. Farmazeutik eta gizarte gaixo bat ere hobeto manipulatu eta gizarte pertsona da hortan bakarrikan. Kronifikatu egiten ziztio medikazioekin. Eta ja lortuko bere interesak. Azkenean, oso garrantzitsuena dela... Konpaniari, Garrantzitsuenak eta botika eta hori egiten duztenak eta hemen atxertok eta ateren duztenak horiek forratu izango dira, ezin finiztu, senyor. A ber, estado material da hortik, betekin egin. Zorra. Zorra hunditu. Estatuak zorra hunditu. Bai. Hemengo Espaini bera esaten dut. Estatuek plangintzan helburua... Bai. Plangintzan helburua hori dalako. Beraien plangintza... Beraien plangintza hori da. Ez da. Mesedea izango dute batzuk. Batzuk izango dute, ala izango dute berritzen. Botikanak, edo militarrak, edo... Uginak egiten duztenak.